Nire ametxo nenetan ez nuen espero hau, baina egia esan brotxe final bikaina niretzako, baina gehien bat aldearentzako, ez? Partio bikaina egin dute, hasieratik amaiera arte, baina, bueno, gehien bat aipatu nahi duan da partia aurretik taldea nola zegoen. Elkartasun hori sinisten momentu guztian, altzela kopa altxatzea eta zorionak talde guztiari, zorionak afizioari, ba, oneraino tortzagatik, han Donostin dauden guztiengatik, niri beldurra ematen dit Donostia jutea, baina ba, eske kristona da, eske ez dakit, ez dakit, itz egokiak niretzako momentu hau edo. Eta kopa jaso duzunean, txapeldunaren kopa zerura begira jarri duzunean, zer sentitu duzunean? Ba, hori izan da, nire bihotzen amango da momenturik onena, baina nire bizitzan orain arte momenturik onena, seguro, osea, kopa altxatzea, zure eskudoa hor, bihotzean daukazula, eta guzti irakustea, eta jendea, eta ba, eske hau ez dakit nola ez dakit ez dukatitzak. Oindikan asentatzeko nao, pixka bolotatzen nao, baina bueno, nire burua egin da berri zainez esaten, egia da, lortu dugu, eta hemen gaude zeuzegatik. Sufrituta eta azkenen garaipenak, azkenen ni behintzat nire kasun oso nekatuta nago, baina garaipen honek ematen diten indarra izugarria da. Suposatzen du honek Euskal Herriko emakumeen futbolaren zat, iraia? Oendikan ez dakat ez da hitzik, oendikan reflexio egiteko da, kataino aurrera pauso handi bat, egia san. Inoiz ez da lortu hau, eta egia san izugarria da, eta ez da dira lehenengoa ez azkena izatea. Lehenengoa izan da, baina ez da dira izan azkena. Kera izan dugu zure lasarteko lagunekin egoteko, ni aurrekoan gurasoekin, ze esan hoiei, ez? Joe, ba, mi esker, egia esan noan leku guztitara jarraitzen diatela, eta eskertzeko horrelako jendea gertu dukitzea, ze azkenen gertutasun hori sentitzeak neri azten laguntzen ditu. Hortxe, eskerrik asko, Gaia Iparragirreren hitzak pozik. Ezin dut sinistu, benetan esateiz dut ikaragarria dela gaur bizitakoa. Partia bukatu eta nik behiratzen nien taldeki egitea esaten nien, benetan pasaba. Ea esan izugarri izan dara nengo minututik, aste osoa, jendea nola bultzatu den, taldeak nola sinistu duen, nola borrokatu duen, eta benetan izan dara txapa. Egia esan, inoiz hain polita, ez? Ez genuen espero hainbeste jende hurbiltzea Granadara, eskertu etorri diren guztiek bi afizioa izaren nire ustez oso ondo egon diren, Granadako jendea nola animatu duen. Granadaraino jaitsi den jende guztia amabi ordu egin dituna autobusean, abioen etorri dianak, benetan eskerrak eman, ze ikaragarri izan da, benetan hau ipurdia jartzen zitetela partiduan zehar, entzuten nola animatzen zuten eta esan garaipen honen ba, parte garrantzitsua izan diala. Ba esan una, aurrekoan rueda de prensan ez da, azkenean beraiek oituta daude finala jolasten eta baita irabazten ez da, guk azkenean gure lehenen finala, baina kriston ilusioak egin eukaun ekipoa horre eta denago atera, nik uste borrokatu dola baloi bakoitza eta bueno, azkenean bi gol sartzeko aukera izan deu eta bueno, koparekin etxera ez da. Guk argen egara eukaun ondo defenditu ezkeo aukerak eukiko genitula eta aukerak aprobetsatu ditu eta bueno, kopakin etxea. Leku guztietan egontzea nerea gaur, nerea antxe zeon, erasoan, defentsan, dena emanda. Bai, egia esan dago lertuta, ez da azkenean ba, defentsan lan asko indeu, baina gero gara ikora iritsi da, aukerak izan ditu, eta bueno, azken partida zen, kopa irabazi behar genuen, bai, oai, eta nik uste denak dena utzi deula, eta oso guztua gaude. Zer pentsatu duzu epaiak txistua jo duenean? Ba, ni justu bankioan egon, eta ez nion behiratzen ez da azkeneko minutuak, ez da oso urduri, baina joe. Txistua entzun deunean, ba, nik uste denak emozionatuta, ez da azkenean zure amets bat posible izea, ba, izugarria da. Bai, bagenekin sufritun behar gendula, baina argi zeon ahal izango gendula, ekipoa badaukeu bortako eta ikusi da. Azkenen oso ondo prestatu dugu partidue, eta jo, azkenen atean da, egera erabat sinisten gendun, eta hori izan da nik uste gure klabea irabazi alizateko. Zaizkitela burua bai behasengo garaiek, eta baita hoi hartzungo garaiek eta urten sufritu eten guztie eta disfrutatu eten guztie eta dana hori bai. Kabiar anoetara denboraldi hontan hirugarrenez, baina ospatzera, ze biziko da? Ez da gizte bizikoa, baina hini bentzat bizitxo garde, baina ba, azkena izan baliz bezala, osa gutzako izan behar da oso berezi, behizia anoetara, baina hain gontan ba, hori titulo bat irabazita, bultatzen geha, eta ba, guretzako da kristona, eta nik uste afiziontzako baita azken zinen.